gaurko mezua oso argia da, eta ona etorri gara gehien bat azpimarratzera Bizkaiak arazo bat eta arazo handi bat daukala hondakinen kudeaketarekin. Eta esango genuke gainera, aste honetan zehar TMB plantan gertatzen ari den guztia, ku sukarrarekin eta abar, horren metafora bat izan daitekela. Hondakinen tratamentua, bestelakoa, erantzunkizunezkoa balitz, ez litzateke edozer ailegatuko TMB planta horretara. Naiz ta kasuaren ezaugarri bereziak diren oso eta puntuala den oso, erakusgai da hondakinen tratamentuarekin badagoela arduragabekeri jarrera bat. Eta are larriagoa dena, arazo hori sortu eta gero Bizkaiko Foru Aldundiaren aldetik ematen ari den kudeaketa gezurrez estalia dago, eta horrek are larriago egiten du erantzunkizun falta jarrera hori. Aste honetan bertan entzun diogu Unai Rementeriari, Aldundiko eledunari, Bizkaiak hondakinen kudeaketaren ziklo osoa ondo itxita daukala esaten, eta arazorik ez dagoela baieztatzen. Baina geure buruari trampak egiteak ez garamatza inora, eta hori besterik ez da, gure buruari trampa egitea. Ezin dugu ahaztu Europar zuzentarauek 6 urte barru obligatuko edo derrigortuko gaituztela guztiok birziklatu daitekeen guztia birziklatzera. Norabide horretan aurrera urratsak ematea denon ardura da, bereziki instituzio publikoena, eta Aldundiari arduraz jokatzeko eskaria egitera gatozona. Eta kezka adieraztera, ze kontrako norabidean kokatzen dira, eta gezurra erabiltzen dute, TMB plantarekin egiten ari diren bezala, protokolo bat ezarri dela esan, eta itxi dela esan, eta atzo bertan langileak ikusten ditugu salatzen, nola hori gezurra den, horre daukan larritasun guztiarekin, orokorrean ere trampa berdinekin jokatzen ari da Aldundia, gai honekiko. Otsailaren amaieran Josu Madariaga ingurugiro diputatuak jakinarazi zuen Bizkaiak iaz 150%-ko birziklapen tasa lortu zuela. Baina aste honetan bertan ezagutu dugu Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle Gorka Buenok egindako analisia baieztatzen duena beste datu bat oso betik dagoena. Europako hondakinen direktiba esparruak datuak emateko metodologiari jarraitu eskero eta tramparik egin gabe, egia dena da iaz Bizkaian 136%-a baino ez dugula birziklatu. Beraz, erditik oso urrun gabiltza oraindik tamalez. Zabalgarbiri dagokionez hemen ere berriro trampak ikusten ditugu, gezurrak ikusten ditugu. Ekologistak martxanek otsailean kaleratutako ikerketak zalantza ugari aideratu zituen Zabalgarbiri buruz. Bata, efizientzia energetiko eza, ez du bere jarduera valorizazio energetikotzat jotzeko beharko lukeen gutxienezko efizientzia energetikorik Zabalgarbi plantak. Ekologistak martxanek egindako ikerketa horrek dioenez, ez lituzke Europak markatzen dituen zuzentarauak beteko. Iaz, gainera, Zabalgarbik 132 egunetan etzuen argindarrik ekoiztu. Beraz, 132 egunetan valorizazio energetikorik etzan existitu, errauste hutsa, besterik ez. Bideragarritasun ekonomikoa ere zalantzagarria da Zabalgarbiren kasuan, diru laguntza publiko privilegiatua jasotzen ditu, energia berriztagarriei dagozkien prima bereziak jasotzen ditu, eta 2012an adibidez 20 milioi € jaso zituen. Naiz eta Zabalgarbik produzitzen duen energiaren 115%-a baino ez izan berriztagarria. Beraz, efizientzia energetikoa zalantzan dagoen bezala, bideragarritasun ekonomikoa ere zalantzan dago, ze prima berezi horiek ez balitu jasoko Zabalgarbi defizitarioa eta sekulako zuloa izango litzateke. Ikerketa hori argitaratu eta egun batzutara Euskal Herria Bilduk Josu Madariaga ingurumen diputatuaren batzorderatzea eskatu zuen Bizkaiko Batzar Nagusietan.
ba, bi hilabete luze pasatu dira, eta ingurumen diputatu jauna ez da agertu. Ez da agertu. Beraz, trampak, gezurrak, isiltasuna, erantzunkizun falta. Zabalgarbin ez da ezer bukatzen, eta ez da ezer soluzionatzen. 2009 eta 2012 denpora tartean, 208.000 tona hondakin atera ziren Zabalgarbitik, Zalla eta Igorreko zabortegietan bukatu zutenak. Eta denbora tarte berean, beste 16.100 tona hondakin toksiko ere sortu zituen, kasu honetan Bizkibieta, Lemoako Bizkibietara eta Larrabetzuko zabortegietara eraman zirenak. Bizkaiak jarraitzen du izaten zabortegien lurraldea. Itxiera datarik gabeko zabortegien lurraldea ere bai. Gaur hemen gauden honek, Artigasek, oraindik baditu urte batzuetako bizitza badu iragarria. 2019 dauka jarria itxiera data. Eta jatako zabortegiak, larriagoa dena, ez dauka itxiera datarik finkatuta. Beraz, eta laburbildu aldera, Bizkaiak bai dauka arazo bat, eta arazo haundi bat hondakinen kudeaketarekin, eta ez nola nahikoa. Egun martxan dagoen kudeaketa ereduak ez bai du posible egingo Bizkaian 2020an Europak markatzen dituen materialen birziklatze tasak lortzea. Ez garelako horretarako prestatzen ari, kontrako norabidean tematzen ari delako Bizkaiko Foru Aldundia eta bertan agintea daukan alderdia. Aldundiaren eredua bosgarren edukiontzia bultzatzearena edo omen da, baina horrek ere ez du esperotako emaitzik ematen. Eta horregatik diogu jauzi bat, salto bat emateko ordua dela, eskualdez eskualde, herriz herri, bilketa selektiboa oinarrian jarri eta helburuan berriz birziklapena, ahalik eta birziklapen tasa altuena, hori jarri behar dugula, aukerarik onena horretarako aztertu, aukera bat baino gehiago egon daitezke eta gu ez gara itxita egongo aukera bakar batera eta martxan jartzeko garaia da beste estrategia bat hondakinen kudeaketarako. Nahikoa denbora galtzen ari gara, ez dezagun denbora gehiago galdu, eta hori xeda Euskal Herria Bilduren deia eta baitare konpromisoa. Gardentasunez eta tramparik gabe Euskal Herria Bilduk erantzunkizunez jokatuko du hondakinen gaiari dagokionean ere.